Berriz era heltzea zenien, asteaz antzerkitaldien, ez da? Baite, hori egin ez joan. Urte pilue, 6 urtero, 8 ero, bueno, 6 gustora ganera. Komplejo guztiek kendo. Ion eszena nixo batera, papel babadeko eskuen ikesteko, dana azteata. Dana. Hain nitu, hain beste gauza, Madria junitzen, eta Salamanca ez. Bueno, astu bat, baina, bueno, justen ez egin. Eta Madrile, Bilbon, Ermuen, Eibarren, berrizen horre pila bat bider. Fenomeno. Azuan, Guadalajara. Azuan, una gozada. Beti. Danetik inbiok, teatro antzerki zen, danetik inbiok. Hor paseziakoan behar gauza bat. Kobretan hasi zen batzuk. Nik zen ez behar. Zelan kobraukagu afizionau batzuk, ez dut tanek behaztetan, juti bakarrik. Eta, jentia hasi zuen. Nire urtean, baina nik egin nahitzuan gure. Diru esartzen den lekuen, se acabó la película. Que yo soy mejor que tú eres mejor que yo, que tú no sé qué. Ez, holako ez. Antzerki talde bat. Gureako jentiez, bueno, nintzen zarrena, beste bat dugu, baina zarra, edit. Eta gaztiekin, eta gainera, hoxe pasatuan, hartu den dirue, sakaba behula. Nire zan esan, nik etxua hori. Hori gerreortzi edo. Lagunekin azarretzi, zu gizeko betozu. Nik ez da gizar. Abendurangon begin nahi joan, zelan hor. Landakon. Landakon, bai, hori taberna izan jo, gizien eta multiusu zen gauna. Antzoki zen? Antzoki zen. Plateruenean? Plateruenean, bai. Plateruena zenien, orain jaztago plateruena. Ez, baina orduan behar gauzten, neuri monologo batek jaren 6 euro. Eta, esan ez joan ez. Hartu nahi joan diruen. Eta, ni askun zein nahi, laguntzen, apoietan. Zeuk egin zu biherra. Nik ez, geixa txuatu uste egin nahonik. Ez, diru esartzen da nien. Zer, mutilek ez dira, gu bagoien ez egin nora. Xampagetos kuesten izan, ez. Hola, gazten bagara, betu, dana gazara. Azkenien dana gazara. Hiru mutil bat zuen bakarrik.